Egun batean erabaki nuen beraren gana hurbiltzea laguntza eskatzeko. Momentu horretatik ordu asko pasatzen genituen elkarrekin, eta horrela maitemindu ginen. Euskarak nire bizitza aldatu du, eta orain esan ahal dut urtero euskaraldian parte hartzen dudala. Eta hasieran belarriprest izan arren, orain aho bizi naiz. Eta zu, belarriprest edo aho bizi zara?